Gernikakoa. Bakizu urte hauetan, dela 3 urte ja, 40 urte, Parragire jaia zen Iturrina, 2. mendea ez. Orduan, han hasi ginen, Iñaki ere parte hartu zuen, Jose Mari Espartza eta gero bat kantari, musikari, historiagile, kulturbide pilo bat, eta harritu ginen, ze horrek zola handia esan du, ez? Eta benetan, Nafarroan aurkeztu den duan, Gaiarren monumentu aurrean, eta zergatik, behar bada egizue, Gaiarrek munduratu zuen, Parragirrek, baina Gaiarrek bat ez ere gero oso usagun zelako, Parragirren kantuen, ez? Eta hil aurreko palau hilabetean ere kantatu zuen bera azkeneko aldiz, zeren, Nafarroan bertan. Eta nik uste dut hori, aipamen handia zela, ez? Beti guaz, gure herrian daukagun, hori ez, anistasuna, baina batasun falta horretan, edo askotan. Izenarekin, politika gotartean, eta kantuan ere ez, musikan ere. Eta musika asko daukagu, zorionez, gure herri kantatzeko gogoz beti izan da eta kantatzen du, zorionez, baina amankomuneko kantu bat, ere zerkile ezartzen dugun hori, edo hartu beharko gentuken hori, askotan horre iritsi ezberdina dagoz. Horre ere, ez da errez, guztia zein liteken ere zerkirik ederrena ez, edo merezimendu gehiago izango dukena. Nik gauzatxo bat, Bilbotik Logunean pasatzean beti ben jartzen du, beste asunto bat, baina batzen gaituen abentura, bakizu Julen Jantziren hori programaz, batzen gaituen gustatzen zuten. Eta beste bat, horrein bagizue gure Mendilibar, oso tomatu egin zaigu, bere humiltasunez eta Sevillan egiten duena eta hau irakurri nuen da gustatu ditziaren, ez? Ha tenido la capacidad de adaptarse a una plantilla muy variada. No se lleva igual con todos, pero los ha unido por el bien común. Asko gustatu zitzen. Mendilibarrek egin duena, ez? Sevilla zegoen oso bigarren maila jatzeko eta berak egin guztakit zen metodologia erabili duen, iban jarri duen Sevilla eta, ez, batu egin dituen, ez? Orduan, Gernika Barbola, gure Iñaki ezkoak aipatu du historiatik, ez, Baskoniaren izenatori, Gernika Barbola historia, esan nahi finko batu, pentsaga ideologia ezberdinetako jentea batzen edo biltzen dituen edo batu egintezken sintonia. Zer du gehiago, bihotzak ere unkitzen dituela, edo unkitu zituela garai baten itzat. Gogoak ere piztu, eskua gorantzeko edo belaunikatzeko moduko pisuak indarra duela ere, eta erezerki batek hori guztia behar du, eta ero solenitate bat ere behar du. Hau, erezerki himnola esartzen badugu gure herriko himnolez, solenitate bat behar du. Izan du, ze himnoa izan da, gure herrian izan da, eta bestetik, kanpora begira, kanpoan egon zareten asko behar da, Ego Amerikan, oraindik ere, aipatzen da, bereien ustez, Gernika Barbola dela, gure himnoa. Hori, diaspora berrela hartu du, ez? Eta gero, barrura begira, betikoa da, zazpi herrialde, gure zazpi herrialdera begiratzen badugu, zer esanik ez, pixu handiera behar da berak duela, ez? Ze, badakigu, esko jaurlaritza sortu zenean orengo garai honetan, zer hartu zela, gora eta gora, euskal duenaren ezerkiaz hartu zela, orain, garaiko etxeak ere, lehendakariak esaten du, berak egin zuela bide hori, baina beretzat ere, nik entzun izan diot, Gernikako izan behartu dukela gure himnoa, ez. Eta, zazpiarrendietara begira, iparraldean eta Nafarroan, gora eta gora, ez du pisurik eta indarrik ere, ez hori horrela ez dago, ez? Bagizu iparraldean ere, mugimendu hori sortzen ari da, historiagileak, kulturgileak, gabantek eta hori, ez? Eta nik uste dut, gaude honetan, eta asuntua da gero, hori nola ofizializatu. Bide asko egin ditugu, egon ginen adibidez, azkenengo partidua zugaitatu duzu, Eibarren noin dela, pandemia horrean zen, denboran, Euskadi Panaman kontra zen, ez dut behiz. Han ere, nahi genduan ez, Panama ez zen.
Zarrena, bai. Han, bertako, uste presidenti dela orain, Euskal Selezioko presidentia zena, eta nahi genduan Gernika Gorgola sartzea, begi honez ikusi duten, baina uste dut azkenean, ez zela lortu, gobernua gore, zuelako pisua eta etzen, ez? Gero, gauza asko idatzi dira honen inguruan, lehen idatzia asko zeuden, eta gero idatzi dira urteagoetan asko, ez? Adibidez, Pablo Antoñana, bakizu, beste gure ilustre zerbat, ez? Nafar idazleak. Bera ibatzen du, guk artera ganduan bakizu Parragire liburu zorako liburu erraldo, indala bat urte edo, eta bi urte, eta han lan asko egin zen, bai Parragiretaz, eta beren, beretzigarren mendeko politika, hizkuntzaz, kulturaz, eta Gernikako Gorgola ez. Eta han jartzen du bera, Pablo Antoñana kasu hortan, 1840 Parraguire colgó fusil, cartuchera, echándose la guitarra a la espalda, se puso a andar los caminos de Europa. Participa en la misión lírica del 48. Vio alzarse árboles de libertad, ikusi hortik dator Gernika Gorgolaren zentzuaz, y entonó bajo sus copas los himnos revolucionarios que inspirarían el homenaje al árbol de Guernica, adorado por los revolucionarios franceses como padre de los árboles de la libertad. ¿Por qué no cantarle con él la libertad y a la fraternidad de los pueblos? ¿Ves? Parraguire Gorgola egiten du. Se pregunta y es así, en aquella primavera fermentó el himno de las libertades vascas, también de otras canciones como la que anunciaba. Orduan, Parraguire Frantzian egon zen, bakizuet, detenituen izan zen, orduan, Marseillesa bedebekatua egon, beran egon zen garaian. Eta, handik gara zuen, Arritaz Karuak idatzi zuen, Arritaz Karua oso idazle zaguna zen, guini estaldekoa, eta badugu Gernika Gorgolari buruz pertsorik ezagunetarikoa, eta esaten dute, inspirazioa bai Frantziako arbolen irautza horren esanaiaz, eta Arritaz Karuaren bertsuetaz pizkate hori eta gero musikatu. Horre izan behar dut, eta horri aipatu izan da, eta guk ere askotan horrela entzun izan dugu, nahiz eta letra beretzat hartzen den, ez dela berea. Guk erraldo bat egin genuen horretan, eta nik esan behar dut hori, nahiz eta altuna, askotan hartzen den, ekiturko altuna, beraz dela musikagile edo kompositori Gernika Gorgola hori bestela gia. Antonio Trueba idatzi zuen, Tecido Bilbaino, 1878an, ez zelan, han agertu zen, el durangués, Antonio Altuna compuso la letra de Parraguire que esaten du. Espérate. Con extrañeza he leído que el autor de la música de Gernika Gorgola es el que fue mi querido Altuna. Esto no es cierto. Altuna no hizo ni más ni menos que lo que hizo en la misma época el distinguido compositor guipuzcoano señor Santesteban. Yo en su presencia he cantado con acompañamiento de guitarra mis composiciones y él las ha copiado enmendando tal vez algunas faltitas por no ser yo muy inteligente en el sublime arte de Rossini y Bellini. Esta es la verdad y siento que nuestro común amigo señor Trueba esté mal informado. Aclaración suficiente y rotunda para disipar de una vez toda la polémica. El autor de la música y letra soy yo, Parraguire esaten. Orduan hori ere, bera Gorgola esaten badu, uste dut hori, egia da, Parraguire egitzuen gero, asko, kantari asko, kantore asko duguna ere, ez dakit, nahiz eta musika egin igual bat behar da, zera jartzeko partituretan eta ez zuka horrelako abilidarik. Horrela. Baina hori da, aipamen txikitsu bat. Historiara joan da, Gernika Gorgola aritzaren azpian mendetan diharduen Euskaldun askatasun nahia hortik dator, eta hortik finkatzen da Gernika Gorgola, ez? Hau da, horitzat aritza, simbolo, behar da, erakargarri du. Eta mundura begira Gernika, Baskonik esan dugun da, mundura begira Gernika behar da, aipatuena. Eta nik uste dut hori ere kontuen hartu beharriko dena, ez? Batzen gaituena ere, fascistek kanpoan utzi eta batzen gaituena behar da, Gernika dela hori dela, ez da, esaten duena. Kantura bagoa zergatik ez Gernika Gorgola. Ze bestia badakigu, nondik sortu zen eta non dagoen. Eta hori horrela da. Etorkizunari begira zer egin. Hau da, zentzu demokratikoan
eta sentipenean, bidean, naiz eta horrela izan politika dago bestean, ez? Eta nik uste dut momentua edu dela, hau ere, baina honi ere aukera barri bat egoteko. Nik uste dut momentu hau oso interesgarria dela, ze egin diren idazki pilo bat urte hauetan, uste dut horre pentsatu baino jente gehiago bildu direla honen inguruan, ez? Zer irudikatzen du Gernika Margolak? Batetik, askatasun ikurra dela. Ideia bateratzu baten anistasuna duela. Errotik datorkigun, hazia, aritza bihurtu izan ginena eta izan gaitekezena, bizitza eta egintza ordezkatzen duena. Sentikortasuna, ze himno bat eskalate musikak hau agoitu behar du, barrua agoitu behar du. Eta sentikortasun duela animaren bizkortasuna, eta batez ere, bai, sentikortasuna bagoaz, hor eraskotan behar bat ezke, baina beste gauza bat importantea da borondatea. Nik horatzen dut, liburua egiten duenean, Iparragi buruzko liburua, nik gogoan duen liburuetan, guztietako ideologi pentsaera politikari sartzea ez. Eta, ezker abertzaletik ezita, Pepe garaen joan ginen, Pepe orduan, Nafarroako, Del Burgo. Del Burgo gara joan ginenean, Del Burgo foralista, baina ezagutzen du, ordenez, eta esan genioan, idatziko zuten, ez? Eta idatzi zuen, insigne basko, espainol, eta bere, ezken nion kentu ez da, bakoitzak berea egin zuen, eta, ezker abertzaletik ezitan, Pepe joko, Artaiu segidatzi zuen, Garik segidatzi zuen, hainbatek ez. Eta, goratzen dut, Egurretxun, orkestu zen liburua, eta hagi, beti izan du, beretzat Euskaldunen identitatea markatzen duen, Euskaldunen identitatea, Nafarra Euskaldun, Nafarra, identitatea Gernikako arbola dela. Beretzat berez, eta ari ez da altzalea, ez? Orduan, uste dut interesgarri egitekela. Eta berak esaten zuen, han beste puntan zegoen, Del Burgo orduan zeuden, hemen hortu duguna, Lizarra Garazi zegoen orduan, zen, 2000 urtean, hau Lizarra Garazi hori ondio bada, korpusa ondio bada, ez? Kantu batean lortzea danak, ez da berza, Horre Gernika Margolak, badu hori, Marseillesan ere, bakizue, Marseillesan, da esaltzen dira, behar bada, eskumatarrak, eskertiarrak, esador katalana, guztiena da. Bai abertzale da, eta uste dut ez abertzale geratzen duten. Orduan, Gernika Margolak badu puntu hori, geurea da, identitate bat markatzen du, askatasun ikur bat da, aurrera egiteko aukera asko daukazela, ez. Nik uste dut horre, badakigu, binu bera bagoaz, horre ere, gaurko estabilizman ikusita, gora eta gora duaz, baina nik uste dut barruan ere badago zela asko eta asko, Gernikako barruan ondo ikusten dutena, eta batez ere, zazpi errealietara begira bagoaz, eta mundura diaspora bagoaz, Gernika Margolak nik uste dut, dudarik barik, pixon dira duela bera dela, ez. Bado beste kantu batzuk ere, esaten da, txoria, txori, beste kantu batzuk, inoiz izan dik, ire bagare ere, nik uste dut hori izan ditik ezela, baina nik uste dut txoria adibidez, bezita berra da, esan dena bihurtu, hau da, himnoa izateko esentzua ez dauka, nik uste dut, himnoa beste zela dauka, ederra bada, baina horre zera, ez, ikur bat behar du, askatasuna, balore susperdura bat, izan garenaren zera, eta gero, nik uste dut, zentzu demokratikora bagoaz, eta onartzen badugu, gurea izan daitekela, nik uste dut inoizko baten, gure gobernura eron behar gendukela. Gure gobernura dinot, Euskal, arkidu gara, eran behar gendukela ez dakit nola. Zeitalde, hori, eta ziur nago hori, atera daitekela. Euskal Herrik lindo legez. Karo, dakizu erresuma batuetan, bi himno daudela ere. Bi idezarki daudela. Horri ere, gerta diteke hemen gertatzea ez. Hau da, ez da bata bestearen kontra joatea ez. Eusko Abendaren ezerkiak behar bada pitxu bat izango du,
baina Zazpiarrietara begira bagoaz eta, Atletikek ere Zazpiarrietako jokalariak hartzen ditu ez, zergatik ez Gernika Bargola ardatzat hartu, inotzat hartu ez, adibidez, erresuma batuan, gutzat, jainkoak erregin bezala hori, ofizialtzat hartzen da, baina Shakespearek Otelo, hirugarrenek hildean sartutako martxa hori ere erabiltzen da, ez orduan, nik uste dut hori ere interesgarria dela. Eta beste aipame bat, jente gutxi dakiena. Bakigu gora eta gora, eskualmendaren ezerkia Sabinoaren letra dela. Bueno, Sabinoarenak, Gamazada, hori magizuen ospatzen ari dira, ari garen Euskal Herrian, Gamazada egindako traskeriak, horren inguruan, 1891 urtean, Gamazada garaian, Iruñatik honako hau idatzi zuen Sabinoarenak. Telegrafío desde el casino principal, donde por los navarros somos fraternalmente agasajados. Allí, y haciendo coro con los socios de dicho casino, entonamos repetidas veces el inmortal himno del insigne y paraguirre glorioso Gernika Bargola. Hau, Sabinoarenak esaten. Hau da, horre, Iñaki Sagasti, gora eta gora defentzaile zutxua, hau esaten digunean, koño, Sabinoarenak, eta ez hori bakarrik, Gernikan Gamazada garaian, Gernikan gero, bakizu izkamileko ziren, Gernika Bargola kantatzean debekatu zuten Donostian ere, historia bakizuen, eta horren inguruan, Sabinoarenak, Gernikan ere parte hartu zuen, horako zer batean, ez? Festa batean edo, eta, Gernika Bargola kantatu izan zen, eta berak ontzat hartu zuen. Karo, Sabinoarena oso bizkorra zen, eta ideia zuzkan, eta bere letra hor dago. Baina berak ere aurratzen du, izan zela. Nik uste dut dudan jartzen dutenak ere, inberko lukete ikusi, Sabinoaren nahikoa. Eta, orain zer daukagu? Betikoa da. Sentimendeutara bagoaz, nik uste dut Zazpiarrendetan, bai iparraldean eta Nafarroan, ontzat ematen da Gernika Bargola. Esan dudana, ez arrotzaleen ziren bakarrik, zaili batek esatea, guri identitatea markatzen duen himnoa dela, hori uste dut, aipatzeko modukoa dela, ez? Eta, inoik izan dute, baina etorri da hemen Arrimadas eta Iturgaiz, etorri ziren baita Gernikako Bargolaren zera, eta kantatu zuten, politikara bere zinismoa erabiltzen du, hori, hola da, kantatu zuten, dela urtero, etorri ziren Gernikako Bargola zera, eta kantatu zuten, nik idatzi ere egin horretaz, ez? Eta, hori kantatzen badute, euskera egiten dutelako haien gu ere ja, egin ez datela, ondo, zenbate zabarro izan, nik, azken bat hemen da, anistasun horretan dena markatzea, ez? Uste bidea honean bazela honetan, ez? Betiko eragoaz, eta ez tenioaren kontra egitea, Nafarroan edo dute egin bat, eserki bat, hori hor dago, hori kontraezin dela joan, eta gure hiru probintziok ere badu instituzionalki bintzat hori hor dago. Baina, zentzu gehiago daukalakoan dago Euskal Herri osora begira, Gernika Bargolak. Hau da, honetaz asko idatzi da, eta nik ere hainbat idatzi dut, eta zelan ez, Jose Mari Espartzak egin zuen liburu bat honetaz, eta horretan bizi-bizian dago, ez? Eta uste, bizi-bizian dagoen ezanen gauzak hitzen ez dira etxe behar. Horrein hau dago, eta oin dela hiru bat aste honen zani, bertsolariak ere, hemen zer gertatzen da, modatarakoaz askotan, eta segun nondi mugitzen den bat, horrela goaz, ez? Guratzen dut, Maialen eta ametsa artean etortzean dira hori dazten duri da, eta esan zuek ere, iparraldean bada movimendu bat, Euskal Herrika Bargolaren aldekoa, bertsolari hori zaite bizkate horre, zean ez? Zein guzu eta adibidez nik Andoni Gainak egin bera alde zagoena. Uste dut bertsolariek pixo handi dukatela gure kultura, momentu honetan. Eta horiek blokean sartzea sekanteri asko eta asko ez ganak. Zartu izan dira, Gernika Bargolaren aldeko apostu egiten, eta manifestu bat atera izan zen, ez? Eta uste dut horretan bertsolariak ere, sartu beharko egituzkela, kontra ez dago inoa.
Gero bai, beste asuntu bat da, garaian gariko dagoaz, eta gaur behar da gazteak. Ba, ikusten dute, inoiz ez da, eta zergatik behar dugu egin bat, jode, hori esatea niretzat, zergatik behar dugu, uste dut hori herri guztiak daukatela, nazi guztiak daukatela, eta hindoan behar dugula, bai. Eta behar da gazte guztiak ere ez dute hartzen, beretzat izan daiteke zeraz, uste dut, bideoan markatu dagoela eta gazte asko ere sartu dira kantarien artean eta musikarien artean ere. Probat, jakindak izuen, badagoela ja lan talde handi bat honen inguruan eta badazela bideo egiten. Ez da erreza ere, zegero politikak markatzen dudana eta ofizialtasunan sartzea ez da erreza. Baina uste dut, etorri etekela garaia hau sartzeko, zazpierraldetako ino bihurtzeko. Niregatik asko dago esateko, baina uste dut aurrera goaz eta nahi baduzu ez zerbait honetaz aipatu. Bi itxoin txalo batein